Gabon guztiei eta ongi etorri Eusko Ikaskuntzaren mai inguru berri batera. Gaurko gaia Euskal Narratiba gaur. Eta bi gonbidatu gurekin, beraz, orkestera joko dugu. Azteko Jon Kortazar, Jon Euskal Herriko Unibertsitateko Euskal Literaturako katedraduna dugu eta Eusko Ikaskuntzaren Bizkaiko lehendakari ordea. Jon Kortazar, Gabon. Gabon, segun. Eta Jonekin batera, Ur Apalategi, Ur Parisen jaiotako euskal idazlea dugu, Baionako Unibertsitateko irakaslea, eta Bernardo Atzagaren inguruko tesi doktorona egin du. Ur Apalategi, Gabon. Gabon zuri. Bueno, barkatu beharko didazue, baina alde batetik, gai hau, oso zaila egiten zait, eta bestetik nire eguneroko hizkuntza lanian ez da euskara. Bai etxean, bai izeneekin, baina ez lanean eta hori nabaritzen da mikrofonaren aurrean. Beraz, beharko duzuen laguntza. Jon, zergatik erabaki duzu, aproposa zala Eusko Ikaskuntzaren bai ingurutan jorratzeko Euskal Narratiba gaur. Bueno, dakizu moduan, Gasteizko Filologia Fakultatean, ziklotxu bat, aztan bigarren zikloa da, ziklotxu bat eratzen dugu narratibaz. Batez ere, kontratu nintzelako momentu batetan, momentu bat, hipokontak dira bako, nire ikasleak ez zela idazleak ikusten. Hora, ari zirela euskal literatura ikasten, ari zirela euskal literaturako libru bat ikusten, badaukagu narratibari buruzko ikastaro bat, ikasgai bat. Baina idazleak ez zirela agertzen eskolatik, orduan, pentsatu nuen, egoki izango zala, libruetan, irakurtzea erezen, idazleak konbidatzen astea. Igaz, ziginen, narratiba gaur, Euskal Narratiba gaur izenen orokor bat jarri gentzen, eta bost idazle agertu ziren, Angel Artxundi, horren artean, Irete Retolaza. Eta orton bat pentsatu negan, beste bide bat, eta behar da batasun bat, errezazan, ez da derretetik batasun bat topatzea, eta batasun bat emotia ikestarari. Literatura eta gatazka. Literatura Horren gatazkatsua da. Horren azbatero originala izan nahi esateko. Euskal Herriko Udako Euskal Unibertsitatean, hor agertzen da Ibon Egañaren eskutik, Ibon Egañak eta Edu Zebaietak eratu eben onelako ikastaro bat. Orduan Ibonekin itzein eban, esan esan ardura, pixka bat euren ideia harrapatzea. Eta Euskal gatazka izenarekin deitzen den horri buruz, buen literaturari buruz, hitz egin daikegun. Pertsona batzuk aldatu genituen, eureke eratutako zeretik, Ibon Egaña bera dago. Zen egiten zen jata baita ere, kritikoren bat egotea, euskal literaturaren historia gile bat egotea, zarrera itzaldi bat egiteko, eta zer ikusiko dugu, adierazteko, ez da, zerken baletan, hiruilebetetan egiten den ikastaro bat da, pixkoa jentea astu egiten da aurrekoaz, eta horren nahi gendun ikuspegi oso bat emon ziren, eta orduan izen batzuk jarri genituen, eta beste batzuk mantendu, ez da, Eider Rodriguez egon zen Baionako ikastaro hortan, bigarritzeko ikastaro hortan, hain gero paltza ere bai, baina gaur gurekin dagoen Ur eta Ibon Egaña bera, uste Ibon egon zen edatzaile gisa baina zizlari. Eta Euskal gatazkaz hasi da? Bai, batez ere pentsatu behar da, badabela hor hasierako momentu batetan Ramazzi Zerbiteriaren egunetri famatu da. Gero badago danok ahaztu egiten dugun Mariona Indiaren Gran Plazen aurkituko gara, Angel Artxundik eizen mantzen idan eskuan ere aipatzen da, gartzela gaia. Pixka bat aurrerago joanaz, ez? Hiltzaileak, Martin Ugalderen librua, Karakasen argitaratu zuena. Hartan ere agertzen zuen, ez da, gerra garaiko eta gerra osteko represiari buruzko gaia. Baina gertatzen dena da, azken urteotan, garbi dago, eta bera ere, ahulago egualako,
larogeian, girua beste bat zala, eta gogorra gua. Euskal zinema batek gertatu delako, gai hau euskal zirela zailago erabiltzen dela, eta beraz ugaldu egin dela zengo genuke, ez da? Euskal zineman gauza gutxi egin dira, eta esanten duzu beti liburuetan modu lasaiago batez, jorratzen da gaia. Ez, binena da azken urteotan modu lasaiago batez estatu izan dela, behar bada, nik gogoratzen dut, larrogeiko, etaren historiarekin batera joan den kontu bat izan dela, ez? Esan dizut, larrogeian gizartearen barruan ikaragarrizko hausdura gertatzen zen, hirdako asko egon ziren, eta, estadistika begiratzen besterik ez dago, larrogeta bostetik larrogeta amarrera. Hori jaketan dugu. Larrogeta amarretik aurrera, nik uste dut, eta azken urteotan gauzak lasaiago izan dire bezta. Hombre, egia da baita ere galen borroka ere gertatu zela eta oso momentu gatxak izan zirela, baina zineman, ikusten dut gehiago behar bada, baino lehen, orduan, narratiba esaten duzuen nien, ze sartzen da narratibaren barruan? Narratibaren barruan sartzen duguna da batez ere novela, eta gero, nagusientzako egiten den ipuina, ez dut ezango, relatoa ere, relatu zenarekin ere ezaten den, ez da, horretzako ipuigintza, ez da. Ipuina egizan, gustukoago ban izan bat da, erlatu baina beha gustatzen jatena da, eta ipuigintza, ez da. Parisen jaiotakoa, nolatan? Nolatan, ez dut nik aukeratu jaiotzea, baina ez burazoak han bizi ziren, ikasle ziren, gara jartan, eta hori beste bat euskaldun bezala refusiatu politikoak ziren, eta urte haietan sortu nintzen han, eta hilabete batzutan egin ostean Euskal Herrira itzuli ginen bizitzera, eta hori geroztik iparraldean bizi naiz. Geroztik, beraz, Baionan? Baiona aldean, Baiona biarritzean gelu, azken urteotan doniban eloitzune, inguru hartan, Lapurdiko kostalde hartan. Oso bitxia beti egiten zait iparraldeko batekin itxegitea. Ez dakit zergatik izango den, akizu, Donostia aldeko euskaldunek harreman handiago daukate bestaldekoekin, baina hemen, barrukaldean, oso ezberdina da, giroa, baita unibertsitatean ere. Bueno, nik esango nuke ez. Nik esango nuke benetan niretzat diferentzia askoz ere handiagoa da edozein euskal hiritako jendea eta ez hiritarren artean, hau da, herri txikietan bizinen artean, askoz ere diferentzia handiagoa aurkitzen dut, eta hiri guztietako biztanleen artean izan daitezela iparraldekoak, hegoaldekoak, arabakoak, bizkaikoak, nik ez dut ikusten desberdintasun handirik bizimoduetan eta pentsamoldeetan. Epatu beharko genuke tau askoniaren jarretza joan dala, karaziz etortzen zala, zibale ikustera. Ala. Todo ortez urbiago duzu. Baina ez ni tauzalean ez aspalditik. Badera mate, amauz bat urte Euskal Telebiztan eta dauden partidak ikusten. Atzo. Atzo. Fanatinekos. Zaila izango da. Oso zaila, desde luego. Bueno, Baionako unibertsitatean irakaslea, euskara jorratzen duzue Baionan? Noski, ikustuak euskaraz egiten ditugu, eta gure departamentua, esan daiteke filologia, euskal filologia departamentu galdera nahiz eta ez izen hori eduki, ze frantses sisteman filologia ez da existitzen edo departamentuak izaten dira letretako departamentuak. Beraz, gurea da funtzean hori, euskara eta euskal literatura lantzen den departamentu bat. Eta ikasgaiak daude? Bai, euskaraz, ematen ditugu ikasgaiak. Eta ofiziala ez izan gero hezkuntza sisteman, eta? Bai, guztiz ofiziala da, formakuntza, karrera osoa daukazu euskaraz. Egiteko? Bai, lehen urtetik doktora dutzaraino, gero praktikan doktora dutza gehienak frantzesez egiten dira, baina behintzat karrerako ikasgai gehien txuenak euskaraz ematen dira. Ez karrera guztiak, baina bai gurea bai.
Eta, beste galdera bat, beste kuriositatea baina ez da. Aha. Iparralde sartzen garenean oso ezberdinak otutan hartu behar dugu ere, oso ezberdina dela Lapurdi ala Zuberoa. Lapurdin gaudenean, bertakoak zenbat dira? Bertan ikusten ditugun lagunetatik zenbat dira bertakoak? Jatorriz diozu. Bai. Zaila da esatea, baina nire esango nuke Ura da Marbella bezala, bueno, ez da Marbella, ez da, baina ura da Marbella, Don Iban Eloitzun adibidez. esango nuke euniko 50 edo dela bertakoa, nik hori izango nuke. Garbi dago, Frantziako jende asko etortzen dela, batez ere Lapurdiko kostaldera, oso toki atsegina delako, toki ederra, eta orduan jubilatu asko etortzen dira bizitzera, zera. Eta orduan, horrek eragiten du, populakuntza alde batetik nahiko zaharra dela, gazte gutxi ikusten da, eta bestalde, hori, ez euskaldun asko dagoela, ez? Eta zure irakasleak nongoak dira? Lapurdikoak, Zuberokoak, leku guztietakoak, iparraldekoak ez direnak ere badira? Bai, gehien zuenak dira, Basina Fartar, Lapurtar eta Zuberotarrak, normala denez, Zuberoan jende gutxi bizi denez, Zuberotar gutxi daukagu, ez, proportzioan, demografikoa da kontua. Gehienak dira Basina Fartarrak eta Lapurtarrak, eta gero gertatu zen zaigu izatea tarteka hegoaldeko ikasle batzuk, Erasmus programarekin datozenak, edo gauza bitxiagoa, baina gertatzen dena, baita ere Euskal Herritik kanpoko ikasleak, hori batez ere azken urteetan, ez, masterrean eta gar izaten ditugu, urtero Amerikarrak edo Errusiar bat daukagu orain, Euskara nahiko ondo ikasten ari dena, badaukate 3. urtean, txunditurik nauka, neska poloniar bat euskara nik bezain ongi egiten duena. Hori da, bai. Orduan, bueno, unibertsitate guztietan zela, nahasketa bat badago, ala ere, noski, ikusita guk proposatzen ditugun ikasketen ezaugarriak eta euskaraz direla kursoak eta euskal literaturaz, horrek murrizten du pila bat ikasleen soslai tipikoa, ez da, normalean. Eta janen ikasleek eta zure ikasleek irakurtzen dituzte liburuak, berdin-berdinak dira, ala bakoitzak baditu bere ezaugarri txikiak ere bata bestearekin guztiak ez direnak berdintsuak. Bueno, nik erantzun dut lehenik eta gero jonek erantzun du. Gure kasuan guk ikaslei proposatzen diguna da euskal literatura orokorrean. Hau da, zazpi probintzietakoa eta orduan, garbi dago nik adibidez neuk ematen dut literatura modernoa, gai hori niri dagokit irakastea, 19. eta 20. mendeko euskal literatura, eta garbi dago nik selekzio bat egiten duela, nik osatzen dut egitaraua, eta normalean saiatzen naiz halako oreka bat edo aurkitzen, iparraldeko idazleak eta hegoaldeko idazleen artean. Baina ez kriterio horren arabera, zeneri bosta sola zait iparraldeko edo hegoaldeko izatea, Nafarroakoa edo Euskal Herrikoa edo Bizkaikoa, Bizkaiera, niri bosta sola hori. Nire kriterioa da gehiago euskal literaturaren historian ekarpen interesgarri bat egin duen ala ez obra batek edo idazle batek. Orduan, gertatzen dena da, 19. mendean, iparraldeko idazle mordoska dago garrantzitsua. 20. mendean asko gutxiago. Orduan, horren arabera egiten dut nire egitaraua. Hori da, nik erabiltzen duan irizpide bakarra. Orduan, nire ikasleek irakurriko dute, pentsatzen dute, aro bakoitzeko idazle garrantzitsuela. Aroaren arabera. Bai. Eta, Jan? Bueno, ez duke behar bara ikastaroak bestera batera eta guzteratu bat, hemenetzi eta hogei epatu dugu. Urrek, guk hogeian dakagu, eta hogeian batean narratiba alde batetik. Gero badakagu beste bat garaiko literaturaz, eta beste bat garaiko literaturaz eta kanpoko literaturaz. Orduan, nahi eta nahi ez, nik esango nuke, askoz ere gaur gora begira gabiltzela. Ez pentsatu honek beti ondori honak ekartzen da zenik, baina gaurko literatura da oso begira gagozu. Iparraldeko idazlerik ikusten dugu, nik uste dut bi ikusten dugu zena, Jean Etxepare eta Jon Mirande, eta beste gehiagorik ez da iaz dago programan. Egia esateko gero, garaikoa egiten dugunean, askoz ere aukera handiagoa dago,
ikaslearen aldetik edo gaurkoa den iaia edozer irakurtzeko, ez da, zaneteki paraldekoa, zen egualdekoa. Baina pentsatzen behar bada, holan izen nagusietan bateratoriko gara, latzagatxaga bat, zerbitoria bat, horrek, ez dakit, ajebertxun diren kasuan, danak egongo direla pixka bat horren barruan, ez. Gero esateko nik gaurkotze tendentzia bat ere bat dukat, osarian india esateko ditzateke, eta argezkano ere aipatu behar dugu orduan, ez dakit, puri-purian bizi-bizirik dagoen literatura baten alde egiten dugula, ez da. Non uste duzu joan gehi irakurtzen dela? Hala, bietan berdin. Iparralden, ala egualden. Euskeraz? Euskaraz eta orokorrean. Hombre, nik uste dut euskeraz egualdean, igual potentzian diago daukagula eskolak ditugulako, hori da nik uste erabiliarik egon erratzen nagusia. Ondoren badago, Durangoko azoka eta Durangoko sokateren badauka horrelako pisu berezia gure artean. Dara ez dago oso ondo aztertua, esaten bada, zein den euskal irakurlegoa. Aztertu izan da zein den institutoko euskal irakurlegoa. Neurri batetan behartuta edo dagoana. Baina, gure aldetik behar bada ikusten duguna da, gero euskaraz irakurtzen da benarekin batera dago gazteleraz irakurtzen da bena. Eta porcentajeak ere ez ditugu garbi, ez dago garbi azalduta, zer nok, zer asita dago, zer azten gabe izartan, ez. Zenetan gehiago, ez dakit, ez. Zaila da esatea, nik beti pentsatzen dut, azken finean ikasketetan gora egin ahala, hau da, iristen zarenean karreraren amaiera da, esan dute, mundu guztiko ikasleak direla berdinak, beraien ohituretan, eta entzuzen ikasketetan zehar formatu egin direlako, eta esango dute eliteak, ikaslegoaren eliteak mundu osokoak antza duela, eta ez dagoela nik eta diferentziarik iparraldeko aldeko edo beste nolaitekoarekin. Gero beste kontua da, ikasketen hasieran eta abia puntuan eta zanatze eta berago jetxi adinean ere hor da diferentziak nabarmenagoak dira, ezta? Kontestuaren arabera eta iparraldeko kontestu adibidez euskararen irakaspenari dagokienez oso berezia da eta oso problematikoa da, esan dezakegu ikastoletan behar bada hemen orain dela 20 bat urte bizitzen egoera bizi dugula, atzerapen handia dago, hau da, ikastoletan euskara ematen da inmertsio linguistikoa proposatuz, baina beste eskola publikoetan ez da hori proposatzen den eredua, eta horrek daukan eragina da, populakuntzaren oso tasa txikiak gazteengan ere dakiela euskara nahikoa irakurri ahal izateko modu normalean literatura adibidez, ezta. Orduan, irakurtzen dutenen artean dira beste edonongoak bezalakoak, baina gero irakurtzen duten horiek oso gutxi dira. Guk esateko guztak eta anekdota moduan, ezta. Nire eskola, hirugarren mailako eskola da, eta borondatezko eskola bat da. Hor, urtero, hiru urtetan egin dut lan moduan eskaini dute ikasle bati. Kaldetzeko bere ikaskideen, zer irakurri gabean behartuak izan barik. Lehenago, gai hori moten nuen gura ostean, galdera zan, uda zer irakurri duzu, ezta? Bueno, prinsipioz baziru dien eskolako gaiak ez irakurriko. Hori egin dugu hiru urtetan egin daben ikasleek lan hori, eta urtean argitaratu da, laugarren urteko, eta lehenengoz argitaratu da emaitza. Gauzak kuriosoak gertatzen dira. Emakumeak izan esku baino gehiago irakurtzen da, askorik ez da irakurtzen, orokorrean, askorik izaten dugunean, da gehienek irakurtzen da denak 6-7 liburu. Uda aldi, azken hilabetiotan ez da bakarrik literatura agertzen, zorionez. Oso gehiago da gazteleraz, baina euskararen presentzia handia dago. Gai aldetik pixka bat zabalik dagoen eremu bat da,
ez da ere espezializatua, baizik eta sozializatu moduan. Inez eta hirugarren mailan izan, pixka bat, beste jarrak agertzen dira presentzia nahiko nabarmenarekin. Pixka bat hori da gogoratzen da ban, ez da. Mediatikoak, helburu mediatikoak. Bai, neurri batetan, ez. Eta horrek ere aldatzen doaz, ez. Idazko lan bat da, kodigo da Vinci izan agertzen adibidez. Baina orain urte batzuk, izan da, oso kabernal, ditzen duen nik, baina ez da buruz dago titulo hori. Dirudienez oso asko sartzen den liburu bat, hori agertzen zen detektatzen zen, ez? Kioskoko, beste jarra presente dagoelak, ez da txarra, ez. Itzuliko gera, jardunaldi hauetara eta euskal narratibara. Ura Palategi Gasteizen egonda literatura ala kompromisoa galderarekin. Zergatik egin diozu zure buruari, edo ez dakit entzulegoari galdera hau. Literatura ala kompromisoa. Bueno, alde batetik gaia inpostatu zait. Proposatu dute gai honi buruz gogo eta egiteko. Esan duzu inposatu. Bai. Gero proposatu. Lehundu dut izat, ez? Pentsatzen dut, gai hau proposatu zaidala, idatzi duelako novela bat, orain dela 2 urte edo agertu dena, gure gauzak ezea izenekoa, eta novela horrek izan duela behar bada rezepzio bat novela komprometitu bezala, ez da? Novela nahiko berezia da, thriller bat da, thriller bat euskal letren mundutxoan kokatua, eta euskal argitagintzaren munduan kokatua, eta bertan, agertzen dira indar gauza modu errealistan kontatuak, eta, besteak beste, argitalgintzaren egitura euskal gizartean nola funtzionatzen duen, eta nola argitaletxe bat asko handitu den, eta joera monopolistikoak ere ganatzen ari den, kontua hori. Eta zena buruan daukagu. Ez dakit. Zu badiozu. Nire itzat bai. Ja no nago, Giro hortan kokatzen da, ez da novela, horren thriller bat da hor girotua, eta horregaitik jende asko hartu du novela komprometitu gisa, ez? Horrenik, hortik abiatuz, nire idazle praktikatik abiatuz, eraiki dut alako gogoeta bat galdera orokorrari buruzkoa, ez? Literatura eta konpromisoa nola uztartzen dira edo nola ez dira uztartzen, arazo nahiko komplexua da, Euskal Herrian fase historiko ezberdinetan asko aipatu da edo ez, kontu hau, batzutan konpromisoaren alde, batzutan kontra, modu nahiko manikeoan, eta ni saiatu nahi zizaba gauzari bere komplexutasuna itzultzen, eta erakusten nola idaztetik, idazte prozesutik, nola ikusten diren gauzak, ez? Zer den idazle batentzat komprometitzea, zer ez den, zer da? Zer da? Laburbiltzeko pizka bat itzaldia, eterriza laburbiltzea, ez? Hain zuzen, itzaldiaren helburua izan da, hain zuzen, laburpenetatik ies egitea eta joatea gehiago komplexutasuna, baina, saiatuko naiz, ala ere, bi zetan esaten, baina, kompromisoan ikuste dut, dela, idazle batek daukan eskizofreniaren gauzatzea, ez da, idazle bat da aldi berean beste edozein persona bezala, hau da, hiritar bat, kontzientzia politikoa duena, eta bozkatzera doana, batzutan manifestatzera doana, edo ez duena bozkatzen, mintzat hiritar bat da, ez da, eta aldi berean idazlea da, eta idazle izateak ematen dio idazle kontzientzia bat, hau da, bera obra bat idazten ari denean, jarraitzen du idazten hiritar gisa, baina baita ere idazle gisa, eta idazle gisa berak gogoan daukana da, batez ere, eraginkortasun literarioa. Hau da, berak nahi duena da bere liburuak ondo funtzionatzea. Baina da, kazetari bezala, bere kontzientzia duela, baina ordenagailuaren gainean, aurrean, jartzen denean, esaten dut, saiatu, oso saia da, saiatuko naiz nire ideologia alde batera uzten, eta
objektibotasun hori, unibertsitatean aipatzen duten hori, saiatuko naiz profesionalizaten, eta azten da idazten. Hori da gutxora bere esan baita ez, baita ez. Ulertzen dut hori dela zera, kazetariaren eskizofrenia propio, oso interesgarria gainera. Idazlearen pixka bezordina da, hau da, idazleak egia objektiboa idazlearen kezka nagusia ez da beti, ez da bakarrik egia objektiboa da, batez ere irakurlea seduzitzea. Eta irakurlea seduzitzeak profesionala izatea bere arloan. Claro, hori da. Baina ganera, behar da, egia ez agertzen zuzenean, bezik eta zehar bidez, ez? Literaturak eskintzen dena, periodismoak, bueno, objektibotasun epatu duzu, hain dikera enpresaren ideologian zartu. Ez, bitartekaritza bereziek bere badago. Baina ez, nik esan guruke idazlearen helburua behar da objektibotasuna badala, gizarte bat adieraztea, ez dakit historiaren garai baten isla egitea, baina ez, erasozen baten bezik eta zeharkako bidez. Datu batzuk egongo dira, datu esanguratsu batzuk egongo dira, baina batetik ez dira datu guztiak, ez da. Arloan munduan, egizte kasetariaren kasuan, idazle batek, periodiko batek, osoak, kontatzen dugu mundua, idazle batek kontatzen dugu baitaren mundua, eta objektibotasuna desberdina da bien gara. Bueno, zelan aipatu naztu, hasieran proposatu izule horrekin. Egatik egin zateko, bai izan nahi neban, kompromisoaren azpia, pila gauza desberdin gauza da. Gabriela Aresti, idazle komprometitu bat zen, zeraitik antifrankista zelako, ez da. Bizkara gabizionaka hori aldatuz joan da. Urrengo komprometitua da, antifrankista dana. Urrengo komprometitua da, obreruen alde gertzen dena, ez da. Urrengoan komprometitua da, Euskadiren askatasunaren alde gertzen dena. Urrengoan komprometitua da, ezkera bertzalearen ideologiarekin bat datorrena. Urrengoan komprometitua da, komprometitu izateko etako norbait hartu behar dezazure nobeletan, bezala zara komprometitua. Urrengoan etaren alde, igual, urretzar. Eta nik ikusten eban, urren novela, egoala lerraketa bat gertatu izan da. Ez da, beti era oso simple bat ez, nego oso baltz eta zuri ez. Edo bazara komprometitua, edo zara komprometitua. Eta azken batetan, azterketa zan ideologiko, bazara frankista, bazara antifrankista. Eta ez dago hortik aldegitea? Bueno, aldegiteko moduak asko dago, zekan bat urren azan, horregatik esen nahi nuen, eta proposatu kontua ez dara insimplea. Kontua ez dara insimplea, ez da. Eta, pentsatzen dut hemen agertzen diren iaia idazle guztiak zaiatzen direla. Guk bizi dugun historia, era konplexu bat ez azaltzen. Eta hori zientzatzen jatan ikaragarri. Ontsa bertan irakurtzen ari ginean. Ingero Pazaren liburu batetan gertatu izan da, ez da? Ingero Pazak 89an argitaratu zuen ipuin liburu bat, 7 ipuinekin. Eta pixka bat ikusten zuen, gatazkaren gaia, nola baita zateko gatazkaren gaia, erdiadotik hasi eta gaur arte. Bueno, 8. ipuin bat ere baegoan da, eta ezagutzen, oazalak entzia 8. hortan, azaltzen zuen eta nola galtzen zan, ezta? Ezan zioten lago eta beratzean obezala ipuileak entzia, liburu hortatik. Ez badakitzen zure ditza, larregia izango ditzatek beraz, azken batetan behar bada borondatez egin zuena. Baina, igaz argitaratu zuen. Batzuk diztazu, badago ez egiteko modurik, bueno, lago eta bederatzien behar bada ez egoan modurik, eta gaur badago modua. Horregatik esaten dut zuen lehenago, baita ere, gatazkaren gai hau honen azpian, mozorro asko dagoz, ezta? Pertsona asko dagoz bizitzen, ez? Frankismoaren kontra, kapitalismoaren kontra, ondoren nazioaren alde, baina behar bada momentu honetan, hasi gara baitaren gaia komplejo bihurtzen, eta komplejo bihurtzen dugun neurrian, azten gara, zuk zer duzun moduan, gai hortatik ios egiten. Ez da beti hoba izan, Irurogeiaren urtearen hasieran, egon baita, horreri ertetzea ditzen badutezu, literaturaren autonomiaren aldeko, bakarrik literaturaren autonomiaren aldeko bide bat.
Nik uste dut, garai hortan ere, literatura autonomoa esaten edenek, gizarte hau izaten edela, gizarte honen ispilu zirela, ez dagoela deskonexiorik, baina bakarrik egiten edera zen gizartea zuzenean hartu beharrean, idazle komprometitu batek egingo luke moduan, berriro, bigarren maila batetan hartu gizartea, eta gizartearen arazoak agertu, baina ez zuzenak, bizik eta universalizatuz nahi baduzu, ezta. Adibidez, literatura, ez dakite, bat aipatzearen, ez dakite, literatura autonomoaren alde egin zuen bat, izan zen, Ignacio Mujika, bere azukria belazetan libruan. Baina kuriosoa da, ze libru hortan gerra zibila etengabe agertzen ari da. Etengabe. Eta etengabe agertzen ari da baita ere, nola adiskidetu gerrate batetan banandutu zen direnak. Bueno, hor garbi ikusten da, eta zapalkuntza nazionala borroka armatua ezan agertzen liburu hortan, baina liburu hori naiz eta realismo magikoa ditu izan den arloan kokatu liburu hortan gure gizartea zu presente goan ez dagotu da. Eta baten batek, entzuten ari diguna pentsaletzake, baina Euskal idazle guztiak ideologia berakoak dira, esan duzu, antifrankista, antikapitalista... Esan dugana da kompromisoaren ulermena horrela egin dela, baina, garai hartan, baziren idazle antifrankistak eta baziren Euskal idazle frankistak. Hori ez dugu bastu behar, eta baziren beste idazle batzuk antifrankista izan arren horrela ziren eta agertzen bere lanetan. Baziren idazle antikapitalistak eta baziren baita ere kapitalismoarekin lotuраrik abartik aparte bizizirenak, edo novela poliziakoak idazten, edo ganadoako, gaia jaso barik, ezta. Nik ez dut esaten, euskal literatura osoa literatura komprometitua izan danik, dinoda da komprometitua izan da euskal literaturaren barruan, gertatu izan direla aldaketak. Eta azken batetan esango nuke baita ere, desitxuratu egin dela kompromiso izan naia. Eta momentu batetan, indarrean ziren mindarrak, zirela, momentu batetan menpeko izan zirenak, ezta? Hau da, eta esan podere faktiko bat garai batetan da. Etak esaten zuen, bat dira, podere faktiko kaien kontra egin behar dugu, baina eurak ziren podere faktiko bat, orduan, beste norbaitek egin alzuen literatura bat, podere faktiko horren kontra. Ez dut esaten, euskal literatura guztia izan zara komprometitua, ez dut esaten ez da ere, irarle guztiak direla bertzaleak, ez dira izan, eta momentu enten behar bada ez dira. Gero egia da baita ere, ideologiak indar bat duela. Literatura, ez bakar literatura hartzeko moduan baita ere, eta hori ez dira ahaztu, baina, bueno, ez dakit ez egin juna izan. Eta indarkeriarek gabeko gizarte batean aldatuko da, joera? Nik uste dut eraginik izango duela, nik uste dut manera nahiko ziniko batean esateko, zera, euskal literaturak berriro planteatu beharko ditu, batez ere novela gintzak, hainbat gauza, ez dakit, etaren arazoa behitu izan dena, edo, desagertzen baldin bada, nik uste dut, zera, idazia askori txorioa joaten zaiela, ez da? Zer hori gai oso interesgarria zen, oso aberatsa, novela gintzarako bikaina, ez da? Gauzak aldatuko. Korreka egiten ari gara, asko, zurazki baiez ez da, baina esan nahi dut. Ez oso galderitu ez garria da, gauzak aldatu egin dira baita ere momentu enten, ez da? Nik hartuko azkenengo bihartetan. Ez, bueno, hori, bai, dudarik ez. Baina azken urteotan ere bai, nik lehenago etatzen ez da giro bera. Euskal euskal literaturan giro bera bizi gara, eta bostetik gaureta bederatzi da. Laurogeita hamarretik, 2000 garren urtera, eta 2002tik, 2005 ez giro bera bizi. Eta literatura ere aldatzen joan da. Egon egainak esaten dabe moduan, lehenagoko libruak, bueno, lehenagokuek, ez dakit, ez, baina lehenagoko libruak, izuna bere bakarradean, eta horrelako libruak, batez ere, indarkeriaren arrazoi ez hitz egiten. Eta azkenengoko libruak indarkeriaren ondorio ez, da, nola kutsatu gaituen indarkeriak
sufrimenduak eta bat. Bai, hortaz joan dira, ezta? Hombre, nik oso gogoan daka, eta masigarrenean aidan ez bezalako libru bat, garbi dago indarkeriaren kontrako libru bat bala. Eta, libruaren gaia, eta ez dut librua laro eta lau bostekoa dala, okarezoa nago, libruaren gaia zan, violentziak nola kutsatzen duen gizarte bat. Garai hartan egoan, ja, ez da? Horretik dinotzut ezan, nire ustez etaren aldeko libru batura, eta tendentzia desberdinak baziran. Baina aldatuz jonda, orain, zer etorriko da, txuile bukatu da? Bueno, baina horretik idazteko asko dago, ez? Bai, ez? Beste guk maite dugun poetarrik esaten zuen moduan, dana estanta dago dana, bai badakigu, baina ez ditut nik esan, orduan, oraindik geratzen da nik esatea, ez da? Edo bakotxak esatea, fokoak aldatuko dira, bueno, gizarte guztiak dira historikoak, beraz, gizarte guztiak historikoak dira neurrian ez dira idealak. Gainera, Jon, asko da bidezteko. Bortzakeria bezala daiteke, baina ziurazki arazo politikoak hor jarraituko du. Beraz? Bai, gisa guziz gure gizartean nahiko aberatsa eta komplexua eta bihurria da idazleei 100 urterako gaiak emateko. Horretaz ez daukat gairik eta berroa gainera onuragarria baita ere izango da literaturarentzat. Eremu berri batzuk esploratzea. Esaten dute batzuek beldurraz bizi dala hemen eta lagunekin eta edo zer gauzetaz hitz egiten duzula eta horren aldetik ez dagoela arazorik, baina zuen lana kazetariena bezala baina zuena nik uste horrendik sakonago zuen lana publikoa da eta liburu baten gainean agertzen da zurea den zerbait eta oso barrutik sortutakoa gainera. Uste duzue euskal idazleek beldurrez jokatu dutela azkenengo hamarkadetan? Zer idazten ari naiz, jendeak eta Bai, nik uste eta adibidez engero toltzaren adibide garbila dala, ez da? Ez dinez bera gaitik. Berak ez zuten bana behar bada betxe. Kaskakarreko bat eman gozta, baina ez bera gaitik bakarrik, baina hor bazan, baita ere, irudi bat desentatu beharra. Nik uste egon direla, berrera dinezuet, egon direla bildurrezko aro batzuk, bertien, bai. Irakurleak espero duen nitaz, evoluzioa izaten ari da. Baina hori ez da bakarrik ideologia bakarrik gertatzen, hori gertatzen da, idazle batek, hori oso presente izan behar du. Idazle batek, edaneko liburu egitaratzen da bere irudi bat bultzatzen du. Orduan, bigarrena agertzen denean, zer gertatzen da. Orduan, galdetu behar du, zer espero da benitaz, nola gertuko nahiz zer egin behar dut, jarraitu behar dut, edo aldatu behar dut, horako gauzak. Atxaga asko ikartu duzula. Kazetari batek atxaga elkarrizetatzen duenean, eta ikusten duenean adibidez irratean estudiora datorrela, badauka galdera buruan, eta nik ustut atxagak ere, badakiela kazetari honek zer galdetuko diren. Eta gian atxaga naskatuta dago ja galdera horretaz. Baina, ze espero du kazetari horrek, ze esango diot, edo... Bueno, zine galdera. Zine galdera. Atazka. Kazer izan du atxaga. Hemen txebertan, redakzioan, jakin izan dugunean, Euskal Irrati Telebistako ez dakit nun, egon dela atxaga, kazer izan du atxaga. Bai, baina hori da baita ere, pentsatzen dut, berak aukeratu duelako horretaz hitz egitea publikoki hainbat alditan. Beste idazle batzu daude, beharra da gai horretaz gutxiago aritu direna, eta Jonek ondo esplikatu duen bezala, idazleak irudi bat egiten du, eta gero irudi horren arabera epaitzen da eta egiten zaizkio galderak. Eta aukeratu zuen argi eta garbi horretaz hitz egitea, horretaz postura publikoak hartzea, eta bueno, orduan normala da, edo prebiziblea da kazetariek ere pentsatzen hortaz galdera egitea. Hori izan dut, atxaga hasi zenean obakoak zabaltzen, Espaian barreina lehenko. Naskatuta etortzen zala galdera horrek. ¿Qué pasa en el país vasco? La verdad es yo soy un escritor. Eta horrek galdera gehiago zirela politikoak, literarioak, baina. Garai hartan badakite oso nindua egoala, ez?
niri egia zan gertatu ja, eta baita ere berriro aldiak egon dira, Larogeiko hamarkadan, bukaeran, hor asko bat etzen zen. Gero, kanpora bazuaz eta zure gaietik buruz. Gero ja hasi dira, dik beti ezaten dut zorionez, Bilboko aldaketa hitz egiten, gure buruz hitz egiten, ez? Horrek esan nahi zuen, bueno, jentea ere beste zerbait eta ari zela pentsatzen, ez da. Eta, bueno, egia esan, paro aldu zanean. Ni Galizia jonitzen horrengo egunean, eta bai galdetu zidaten, baina oso berantu galdetu zidaten, oso berantu zen. Bueno, paroaren kontu honekin, bukatu da, ezaten badabe, egia galdetzen gabe, ez da. Baina ja ez da bakarrik hortaz hitz egiten kanpoan, ez dizute hortaz bakarrik hitz egiten. Hitz egiten dabe beste asunto batzutaz. Eta gero, aurretik izan duzuna, pentsatu beharko genuke zintzuk diren gai nagusiak momentu da. Honelako historia barik bizitan jentearen gan, ez da. Espainiako literaturan zer dago orain. Egia da gerra zibila, piztu zabe ikaragarri, bezala, Peperen bigarren legealdian. Gerra zibilari buruzko gerra zibilaren metafora. Aznarrengo horrena. Bai, gerra zibilaren metafora berriro piztu zabe, ez da. Baina badago jentea literaturari buruz hitz egiten beste barik. Frantzian adibidez, Pederastia garrai bat, ikaragarri zabaldu dena, Espainiar literaturan. ez alde. Baina, bintzat, zer falta da. Nik batez ere ikusi dut estatu batuetako novela poliziakoetan, ez da. Aurrek jasotzen daren violentziari buruzko novela. Provokatzen, beste galdera. Baina gero, irakurri, gauza onak eta asko irakurtzen dira. Baina, irakurri ere, asko irakurtzen da, ostegunak, ostiralak, larun batak. Bueno, oso, no. Eta reverte irakurtzen dekaragarri. Ez da gauzan dirik ertatuko horregaitik. Horregaitik ezaten ez zuen lehenago. Guari ginela, berbara kompromisitaren ostian. Baina, aztertzen, baina hortik aparte gauz asko dago, bidaiak dago, bidai liburuak, ikaragarri zatzen dira euskal literatura. Bai, uste dut badagoela literaturaren irakurketa profesional bat, kritikook, universitariok eta bakasu batzuetan idazleek beraiek egiten dutena, eta horrek markatzen du alako lerro bat edo garrantzia ematen dio zerbait eta besteari ez, eta gero dago irakurleak egiten duena eta irakurleak egiten du nahi duena eta askotan ez du bat ere kointziditzen. Ez dakit irakurketa. Adibidea bera da, baina guk egiten ditugun informatiboak kazetaritza dira, baina zarroza ere kazetaritza da, baina beste kazetaritza mota bat, beren markatu da dauka, izugarria gainera, baina kazetaritza da ere. Bai, baina bitu, hor, nik uste dut, nire lagun batek beti ditzen du reflexio berbera, eta esaten da, horrelako literatura batek irakurlegoa bermatzen da bera. Irakurleak ekartzen dituela literaturara. Eta behar bada, orduak idazle batzuk pasatuko direla, horrelako liburetatik beste liburu batzuetara. Zerreizak ezaten da, ez, nik ez ezin izten. Hori importantzia da irakurleak izatea. Bueno, egizun moduan kompetentzia solatza da. Igezko Espainiako kultura salmentak zeintzuk izan diren, orain gitxi, argitaratu izan dira informe batetan. Eta ikaragarri jetxi dira zinema, musika eta literatura, eta ikaragarri jetxi, asko jetxi, bideo jokua. Zer da igo dena, orduan? Bideo jokuen. Bideo jokuen igo da. Igo da. Bueno, hainuneko bosta, zei ezazpia, horrek dira porcentajea, baina jetxi da. Musikan, adibidez musikarenak dirudinez oso tristea omen da, musikarena literatura baina okerrakoa omen. Bueno, musikarena ez dut uste musika entzutea jetxi bai, musika erostea. Erostea horretik, salmenti buruz egiten, zinema, irurak jetxi ziren, berri porcentajeak ziren zei uste dut entzune bada. Baina, bueno, kompetentzia handia da, horrean irakurleak behar ditu. Ondorioak, ditugu 3 minutu, ni badakit. Emandako gidoia eta jarraitutako gidoia erabat ezberdinak izan direla, zorionez. Baina, Jon, euskal narratiba gaur, ez dakit.
nola duzue ondorietara jo, edo bezala, etorkizunari begira arrazozio batekin bukatuko genuke. Bueno, narratibaren gaur eta narratiba aipatzea ere bada beste osotxo bat aipatzea, eta da, momentu ondoan euskal literaturan literatura eta industriaren arteko indarrak batera gotu egin diranean. Gertatzen da narratiba, novela dala genero nagusia euskal arloan baita ere. Eta hori ere aztertu nahi neban, ez da? Poesia pixka bat bigarren nahiak geratu da, kurioso da bat guztiz, poeta batzuk oso onak dagoz euskal herrian. Baina narratibak pisu hartu du, ez? Eta hori ere aztertu nahi neban, ez da? Zergatik gertatzen da narratibaren pisua eta zorren beste poesiareta. Etorkizunera, nik uste dut jarraituko dugula, literatura normal bat prosan oinarritzen dena omen da, ez? Poesian oinarritzen dena oindikan literatura minorizatua omen da. Eta banaketa hain garbia da, nire, iragumatizatu berra dagoela uste dut. Baina, bueno, narratibak bizi du, ez? Momentu on bat, gloriotua. Eta, bueno, etorkizunean zer izango da, bezpatiko, ez? Ez, nik etorkizunerako... Idazle eta irakurle gehiago. Entzulei, ezakit gehiago, baina ez nik bintzat gonbidapena luzatuko nik entzulei, zera, urbiltzeko pixka bat euskal produkziora, literatur bintza zain ez neski, badaudelako benetan gauza zoragarriak maila oso honekoak eta berra da ez direlako aski ezagutzen gu geu eskarelako aski trebeak berra da saltzeko horiek baina ez benetan hori gonbidapen luzatuko nioke euskal literatura gaur egun oso maila honekoa da, ez dut esaten argitaratzen den guztia dela ona, baina beste literatura batzuetara jotzen dauz ere, gauza berbera gertatzen da. Orduan, ausartu eta irakurri, merezi du. Eta komunikabideetan ere, zer egin behar genuen, eta gogoratzen naiz, nik lanian nagoen azkenengo 13-14 urtetan, gauzak aldatu dira, komunikabideetan ere bai. Gogoratzen naiz, ni ona sartu nintzenean, kultur irratsaioak bazirela, literaturari irekitako lehioak ere bai, eta egun, asko zailagoa da. Eta literatura zegoen lekuan, orain daude kotillo, ditzen den hori, edo barri ditxeak, edo zerrakit, edo telebista, eta telebistako pertsonaiak. Eta egia da, utxune batean dugula eta guztion errua dala hori, ez nahi dut, barruan lan egiten dugunon errua dala, gurea ere bai, kasetariona. Ura Palategi, Jon Kortazar, mila esker gurekin egoteatik. Eta badakizue, datorren asteburuan beste batekin, modu lasai batez, hemen egongo gara. Euskik askuntzaren baina ingurutan. Aion!